Kaixo Joseba, unas naiz. Hemen Herreran gaude eta gaurkoan Herrerako sukalde komunitarioa erakustera etorri naiz. Herrerako sukalde sortu zen Herrera auzoan, ez? Kontuatzen ginelako bagenitula elkarte gastronomiko oso potenteak, ez? Eta aztenetik ostegunera gutxak zeudenak, ez? Esaten jo, zeratik ez bazkidetza bidezko sukalde bat sortu, sukaldari bat sartu elkarteetan eta jendeari eskaini menu bat, ez? Eta pixkanak buelta egiten, horrela sortu genuen Herrerako sukalde komunitarioa. Eta Herreran nahiko mugimendu sortu genuen, eta jendea oso pozik zegoen, baina pandemia iritsi zenean, elkarteak itxizizkiguten, eta horren zain dut bain zer. Eta orduan aurkitu genuen, gaur egun gauden, txoko hau, dela Herrerako jubilatuen elkartea. Eta ordutik aurrea, hemen gaude sukaldatzen, gauza berdina egiten, baina era berean konturatzen komunitatearen beste puntu asko zabaldu zaizkigula, ez? Zaintza eta holako aspektuak. Eta orduan gaur egun, hor gaude jubilatuekin, langileekin, familiekin, eta komunitatea sortu nahian, Herrera mailan, eta saiatzen ere bai zabaltzen inguruko auzoetara. Guk nahi duguna da azkenean garaian garaiko produktuekin lan egin, jakiak ere bai elaborazioetan erresago iristea etxera, ez? Jendeak ezin duenean diru aldetikan, igual askotan esaten da, ez? Produktu ekologikoak garestiagoak direla, gure moduan lortzen duguna da komunitate gisa eskaintza horri erresago izatea, ez? Orduan Herrerako komertzioari indarra eman eta era berean gaur egungo garaian garaiko produktua eta bertako elikagaiak etxe guztetara iristeko aukera emanez. Orain gaur egun 5-6 langile gaude. Batzuk oraindik bolondrez modura aportazioak eginez, baina nahi dugu ere bai kontratu duinetara iristea, ez? Eta beste batzu saiatzen gara behintzat jornada erdia eta holako gauzak lortzen, ez? Gero dago bazkidetza, eta bazkidetza bai dago Herrera mailan bazkide desente gara, 200 bat bazkide, baina erabiltzaileak 35-40 dira mantentzen direnak, ez? Parte hartu nahi baldin baduzu lehenengo gauzain Bartzerana bazkidetu da. Eta gero bigarren pausoa behin hori jakinda aukeratu barrezu zen menu mota nahi dezun. 3 menu mota izate ditugu, basikoa, vegetarianoa edo osoa, eta menu horien hartaz aparte kantitatea, erdia edo osoa, ez? Behin hori jakinda, guk plataforma bat zeratu dugu eskaerentzako, astelenero menu bat aurkezten dugu. Eta zuk gako horiekin sartzezera aplikazioan eta egiten dezuna da menu horri eskatu. Zuk 8 taper eskatzen badituzu, eskatu badituzu astelenerako 4 taper eta asteazkenerako beste 4 taper. Azkenean guk ontziratu astelenetan eta asteazkenetan egiten dugulako. Behin hori eginda, ja denek eskatu dutela badakigu kantitate guztiak, ez? Eta hurrengo astelenean ontziratze prozesu hasten da. Orduan ontziratzen ditugu eta jendea etortzen da arratsaldean ontzi hoien bila. Jendeari guk astelenero lehenengo aldia denean ontziak ematen dizkiogu taperrak, ez? Eta berrera bilgarriak dira. Orduan beraiek etxera eraman dituzte eta hurrengo banaketarako hutsak dituztenak ekarri dituzte, guk gero horiek garbitu, desinfektatu eta prestatzen ditugu hurrengo banaketarako, ez? Orduan ere bai hor azero zaborraren inguruan eta plastikoa ez erabiltzearen inguruan ez da taperak plastikozkoak izan, oso egokiak dira eta berrera bilgarri hortaz lortzen duguna da ere bai zero zabor puntura ere bai iristera, ez? Gure ontziratze prozesu horretan bukaera dela, ez? Nun utzi ontziak, ez? Eta ikustezuenez hemen salkatu ditugu, barazkiko platerak hemen jartzen ditugu, haragianak hemen, arraianak hor, eta gero permanenteak ditugunak, entxaladak, kremak, eta pastak eta arrozak. Gero ere bai izozuta egite ditugu gure lekaleak, ez? Orduan salkatze ditugu batiketen bidez, ez? Ikustezuenez, horia barrun txuria, dilistak berdearekin, gorri-gorria barrun gorria, txitxirioak urdinarekin, gero pasta napolitanarako saltxa, behan dago ere bai beste saltxa batzuk, eta gero saldak, ez? Bai haragiarena eta bai oilaskoarena. Hemen ari naiz eskaerak begiratzen, profil ezberdineko jendea daukagu, azkenean batzuk jubilatuak dira, beste batzuk langileak, orain badakigu nor nahi duen zer, nor falta den eskaera egiteko, eta orduan askoz ere erresagoa da guretzako. Beno, Joseba, agur esateko ordua iritsi da, espero gustoko izatea gure sukalde komunitarioa, eta jendeari, bazkidetu nahi balin bazute, basajaunelkartea.eus, eta bertan Herrera, Gros, eta segituan, Orereta eta Egia. Nahi duzuenak parte hartzeko. Mila esker, beste bat arte.